Niri oso gatsa egin jat beti nire burue definitzie. Nik espiluen neurrera begiratzen dodanien, ikusten dut 38 urteko neska bat, bizitzan bere jakinmin danak eta kuriosidade danak betetzen saiatu dana, eta bere buruen askatasunen alde borrokan egiten deuelako dala abertzalie, euskaltzalie, feministie eta beste izta pilo bat. Nik uste dut hori dala honintza. Momentu honetan ez daukat lan bakar bat, orduen pixkat kaosa da nire lana. Hainbat kolaborazio egiten dodaz, baina ez daukat gauza finkorik. Orduen momentu honetan nire lanak desordenetik gehiago dauka ordenetik baino. Bai, normalien iritzi artikuluak idazterakoan, nik behintzet nahi izaten dut amaieri argi euki. Zertaz idatziko dodan eta ze ondoriotara heldu nahi dodan. Eta hortik gero aztenaz argumentuek pentsetan ez dakit bada bertsolari jena zelako edo unibertsitatien erakutsi uzkuelako ezin dela iritzi bat bota argumenteu barik eta baina bai, saiatzenaz, amaieri pentsetan, nora heldu nahi dodan beti argi eukiten bestela oso urduri hasten hasi idazten eta ez dut zutabie borobiltzen. Normalien amaieri buruen eukiten dut, hori bai idatzi barik, eta hasten hasi idazten eta gero amaieri idatzi, eta gero ja beste pare bat errepaso emoten dutzabaz gaizeri. Niretzat berez, bira idatzi alizatie bere egunien berrian egunero iritzi artikulu bat, erregalu bat izen zen. Beti guzteu izen jat idaztie, baina ena zinoz hau sartu lehiaketetara aurkezten eta orduen, egunero zuk nahi dozun zeo zer idatzi alizatie erregalu bat izen zen. Eta gero zer esanik ez, handik urte batzutara, interneten ikustie hori publikeute liburu formatoan, nire ilusio handize eneustan hori, gaur egun konturatzen aznik irakurten dodanien oin dela 5-6 urte idatzitako hori, gauza bardine esango neukela, ez da. Gauza batzutan honintza ez da asko aldatu, bardin pentsetan segitzen deu, baina igual orduko beste sensazio batzuk edo desberdinek diret orduen esaten dut, zelan idatzin eban nik hau ez, baina momentu horretako honintza hori zan, eta niretzat ariketa ona da oin irakurtie orduen zer pentsetan eban, eta ikustie zertan aldatu nahi honintza eta zertan ez. Bai, egunero eukitie gaibet eta egunero zeo zer borobile idaztie ez da erreza. Egunero idaztie egunero idaztie ariketa erreza da, baina egunero ondo idaztie eta zeo zer borobile hori ez da hain erreza. Nik irakurlieri nahi deutzet eskaini naturaltasune eta hizkuntza zuzena. Iritzi bat emotie, reflexio bat ekie, metaforetan eta alperriko detailetan galdu barik zuzenien. Hori da nik eskaini nahi dodana. Zer dan eskaintzen dodana, ziurren ez batzutan izango da hori, eta beste batzutan horretara hurbiltzen dan zeo zerrezta nik beti esot asmatzen egin nahi dodan horretan, baina nire helburu beti da zeo zer zuzena, holan metafora eta anafora, ezakitzen bat figura erretoriko barik, gauza garbi, eta nik pentsetan dodan hori argi azaltzie. Eta, klaro, geuse bada zuk pentsetan dozune idaztie, baina danok nahiko geunke guk pentsetan dugun horrek edo esaten dugun horrek beste batzuri pentsatu araztie, barre eraikie edo sentimenturen bat piztie beste batzuengan. Nik uste dut, gaur egun egunkarizetan idazten dugun edozein kazetari zein iritzien molek imagineu behar dugu zela irakurle bi, ez da bat goizien, gozaltzen edo kafeteri baten periodikoa zabaldu eta gure artikuloa irakurriko dabena eta buruegaz afirmazio batzuk egingo deuzena, ze ondo, gaur asmatu deu,
Eta beste bat egongo da, interneten, bere telefono mobilien, gabaz, hogera joaten danien, tetxure begire dauenien, sartuko da interneten eta esango du, behitu, behitu gaur honintzak zer esan deuen, igongo do Twitterera guzteuen jat, orduen nik uste dut, irakurle mota bi horrek dauzela, eta gaur egun irudipena dekot gero eta gehiago direla, Twitterren eta Facebooken ibiltzen diren horrek gero eta gehiago direla honintza irakurten dabenak. Nik uste dut idatzi beti idatzi dodala, eta idazti guztoten jatelako erabakine bala kasetaritza ikestie, kasetaritza karreri eikie. Dana dela, enaz oso ausarta izen inoz, lehiaketetara eta aurkezteko orduen, beti idatzi dut nahiko intimidadien edo holan, ez? Baina idatzi beti egin dut, eta 20 urtegaz hasi nintzen egunkari zen lanien, orduen azkenengo urte askotan, ja lanbidez idatzi dut. Egunero, edo artikuloak, edo elkarrizketak, edo azken aldizen iritzi artikuloak, baina nik uste dut beti idatzi dodala. Hasi nintzenien, ez dakit, miresten nebazen idazle horrek izango zirenez, idazten hasten zarenien, saiatzen zara, lehen irakurri dozu zen esaldi batzuk imitetan eta idazten, eta irakurten eban Isabel Allende, eta irakurten eban Ramon Saizar Vitoria, eta fastinetan ninduen zenbait esaldi idazten eta saiatzen nintzen. Gerora konturatu nintzen inspirazioa izen behar dela zugandik sortzen dan hori. Eta askotan gaur egun niretzat inspirazioa dire tabernan entzuten dodazen komentario batzuk eta galtzen dauzen esapide batzuk edo ez dakit edo zehozeren neurrien norbaitek egiten duenin konparaketa bat niri inoz bururatuko iatena saiatzenaz gauza horretan inspiratzen, ze seguruenetik freskotasun hori da inok liburuetan irakurri ez duena, ez? Kalien dabilena eta artikuloetan freskotasun hori hobeto gelditzen da literaturalan on baten adierazpide kargatzue baino, ez? Nire idazle kutune eta estiloz eta guztetan jatena izugarri Eduardo Galeano da. Badeko zehozer eta badeko bi esalditan gauza asko esateko gaitasunez. Gero Euskal Herrire etorri ezkero, batez be Ramon Saizar Vitoria aipatuko neuke iruditzen jat, desberdine dela, eta nik ez dut bere obra guztize irakurri. Uste dut inoren obra osoa ez dudala irakurri, baina irakurri dodan guztize ailegeuen jat eta niri horrek asko balizo dozt. Baina batez be Galeanogaz asko bizitzako momentu oso desberdinetan irakurri eta berri irakurri dut Galeano eta izugarri iruditzen jat. Ez naz metodikoa, idazten dut azken urtietan beti ordenagailuen, baina fizikoki oso leku diferentietan. Idatzi neiken ide hoien jesarrik egabaz, edo gozaltzen hauen bitartien sukaldeko maizen, edo baserri zen bizitze sorte hori deko danez, arbola baten azpizen, momentuen arabera. Hori da nik nire burueri egiten deutzetan galderi, ez? 4 urte Madrilen diputada egon da gero, oin galdetzen dut zelan izen da posible, ez? Zelan egin dut hau dana, eta enaz aleginien hil, esaten dan moduen, ez dakit, nire burueri esaten deutzet, behin biziko zara eta saiatu guztetan jatzu zen gauza danak egiten, baina, uste dut selekzio natural bat erantzan nuala eta gauza batzuk bidien izten eta beste batzuk egiten, ez? Politika itxi dut, bertsolaritza ez dut itxiko, idazti ebe segurunetik ez dut itxiko, baina beste zein bat gauza izten eta zentratzen nuala, ez? Selekzio naturalez. Batzutan, gehien kostaten diren gauzak niretzat dire bi. Bat izeten da gai bat topeti idazteko, batzutan ez teko zu argi, zertaz idatzi nahi dozun,
eta hor bai Folies Josurize bihurtzen da gauza imposible bat. Eta gero kostateiat asko nire burue konbentzitzie. Hau da, nik badakit ondo idazten dodala, edo esan nahi dodan hori papelien dauela. Baina kostaten jat konbentzitzien nire burue benetan ia hori dan esan nahi dodana, ez? Ez nazen ari iritzi inusente bat botaten, azalkeri bat, edo hor borroka hori nire buruega zeukiten dut. Baina behin gaize uki ezkero, jakin ezkero zeri buruz idatzi nahi dodan, eta idatzi, eta irakurten dodanien eta esaten dodanien, bai, hau da zuk pentsetan dozune, naiz eta igual erratut egongo zaren, horrek betetan neu, ez? Ikustie zuk buruen daukasun hori papelien garbi gelditzen dela. Zer batzutan, pentsetan dut zine zuzendari jeri be paseuko jakiela, ez eurek azikeratik ikusiko dabe pelikulie, baina gero grabaketa prozesua amaitzen danien, pantailan ikusten dan pelikuli izen behar da, eurek buruen eukin dabena. Horrelako zeu zer pasatan jan niri zutabiekin orduen, ikusten dodanien nik idatzi dodana, bardin da zutabe bat, ipuin bat, benetan dala nik buruen euki dodana, konbentzitzen azenien hori dala esan nahi dodana, baina oso posik eta tranquil gelditzen az. Pertsonak ez dakit, baina gai aldetik, bai, niretzat oso interesgarriz da pertsonen barruko sentimentuek eta gai hori ez dakit psikologia bada edo emozioak edo, gai hori interesetan jatze askotan guk politikoki bizi duguzen arazo asko egunerokotasunien zenbait sentimentutan plasmatzen dire ez. Ni feminista naz, nik politikoki badakit nire zapalkuntza zetan oinarritzen dan, baina nik zapalkuntza hori nire eguneroko bizitzan ez dut teorian bizi edo ez dut bizi zerebralki ez. Sentimentuek dire, zuk bakarrik sentitzen zarenien, zuk bastartute sentitzen zarenien, niri sentimentu horrek interesetan jatez, badekot irudipena nik bakarrik barik beste batzuk be, arazo sozial horrek sentimentu horretan ikusten da bezala egunerokotasunien eta horretaz berbait interesetan jat. Interesetan jat ezatie, bilera politiko baten txiki-txiki sentidu zarenien eta sentidu dozunien zure hitza ez dala kontutan hartzen, zuk jakingo dozu hori dela igual emakumie zarelako, baina interesetan jat ezatie zelan sentidu nazen, ez zer gertatu dan. Zer gertatu dan badakit eta liburu politiko eta teoria politiko asko dauz hori azaltzen da benak, edo zelan sentitzen den euskaldun bat, mediku euskaldun bat topetan ez duenien, badakit teoria, badakit arazo linguistikoa zein dan, baina sentimentu horretaz idaztie guztetan jat eta interes zeueten jat ganera. Eta jentiek zelan reakzionetan deuen eta horretaz idazten dodanien jentiek zer erantzuten deuzten, hori bereziki interesetan jaten gauza bat da. Gauza asko, irakurtzea da mundua ikusteko modu bat, paisaia asko argazkizetan eta ikusten ez zuzenak irudikatu aldozuz, pertsonen zenbait jarrera ezagutzeko modu bat da, zuk irakurtzen dozuz hainbat personaje, hainbat egoeretan hainbat gauza haiken, eta horrek pertsonen psikologiaz gauza batzuk azaltzen deuz. Eta gero niretzat irakurtie da ikesten zauzela kontziente izan barik ikesteko modu bat, ez da. Eskolara joaten ginen, institutora unibertsitatera, eta totxo bat hartu eta ikesi birrizeti oso lan astu nezan. Baina askotan liburu betartzen dozunien eta nahi barik zenbat datu ikusten zauzen zenbat gauza. Hor, adibidez, gonbidatu gindu esan korrikarako dirue atarateko burubero programara, burubero berezi bat, korrikaren alde eta joan nintzen ez da. Eta azkenengo finalien, ni enaz futbol sali ez dut futbola jarraitzen, futbolaz ez dakit ize ezer. Eta azkenengo finalien galdera bat zan, norena zan Jangoikoaren eskua. Eta nik nekizen Maradonaren azala Galeano irakurri dodalako, ez? Horde niretzat irakurtzie hori da, beste modu batera
jakingo ezaunkezan gauza asko jakitie konturatu barik. Egotie irakurten eta esatie irakurri dute, ez dakit, noren liburu bat, eta ostra nik inoz pentseuko enebazen gauza pilo bat irakurten abil hemen. Eta hori da irakurtien niretzat. Niretzat euskeraz oso liburu ederra da Zaizar Bitoriaren Rosetiren obsesioa. Hor Gordenaz Azulurpean argitaratu ebanien, danak batera argitaratu ebazen, baina uste dut banan be. Rosetiren obsesioa ez da oso luzie. Eta igual izan da irakurri dodanien, geizen harritu eta geizen, ez dakit, izugarri guztu biaten liburu hori. Eta hori gomendatuko neuke irakurteko, Rosetiren obsesioa. Eta gero egize da poesian idatzi ebanien sarri oraindiak ez dut ondo esango tituloa, baina Inui ala ez dakiz zer Salam Yahoo, hor dauzen olerki batzuk nire kabezerako edo esaten dan moduen olerkizek izen direla. Olerkari beta aukeratu bierko ban, neuke sarri oraindia aukeratuko igual, baina liburu hori bai, eta liburu horretan dauzen zenbait olerki bai. Eta bestela, nobelatan Rosetiren obsesioa. Nik uste dut, buktegiko irakurliek edo buktegire sartzen dan edonok, sentidu bideuela privilegiatu edala, hor debalde dauen material guzti hori irakurri alizetiarren. Eta nik beti esaten duten moduen, ze suberte dan horrelako gauzak eta kalidadeko gauzak euskeraz irakurri alizetie. Eta beste alde batetik, ni heldu nazen moduen artikuluak idaztera eta egun baten buktegin publiketara idazteko eta eure reflexioa konpartitzeko eta hori jakintzaren edo bakoitzaren bizipenen konpartitze hori plazerra handi bat dela.